Bueno, bideo honetan egingo dugu 208. orrialdeko 56. buruketa. Eta buruketa honetan esaten digute enpresa batek elektrodomestikoak fabrikatu eta saltzen dituela. Orduan, bi datu ematen dizkigute, alde batetik guztizko kostua, bai, esaten digute enpresaren kostu guztiak definituta daudela funtzio honen bidez. Funtzio honetan ulertu behar dugu kostuak daudela definituta eurotan, eta X izango direla ekoitzitako unitate kopurua. Vale. Eta beste datu bat ematen digute, eta da unitate bakoitzaren salmenta prezioa. Vale? Merkatuan elektrodomestiko bakoitza salduko dugu 880 eurotan. Orduan, lehenengo galdera, irabazien funtzioa kalkulatzea. Bueno, nik badakit, irabaziak direla sarrerak ken kostuak. Orduan, sarrerak zer izango dira? Sarrerak izango dira ekoitzitako unitate kopurua, X bider bakoitzaren salmenta prezioa, ezta? Orduan geratzen zaigu, momentu bat, beltzez egingo dut, 880 X ken, kostuak direla X berbi, gehi 80 X, gehi 10.000. Orduan, hau garatzen baldin badugu, ikusiko dozue, ematen duela 880 X, ken X berbi, ken 80 X, ken 10.000. Eta ja, bukatzeko, hau geratzen zaigu minus X berbi, gehi 800 X, ken 10.000. Vale. Hau izango litzateke irabazien funtzioa. Bueno, ez du eskatzen, baina gauza bat. Irabazien funtzioa ondo datorkigu, urrengo galdera erantzuteko gero. Irabazien funtzioa izango litzateke bigarren mailako funtzio polinomikoa, hau da parabola. Eta parabola honetan lehenengo koefiziente ikusten dugu negatiboa dela. Horrek esan nahi du, parabola hau izango dela ganbila. Vale? Besterik gabe. Bueno, bagoaz bigarren galdera egitera. Zer galdetzen digute bigarren galderan? Galdetzen digute zein izan behar dan fabrikatu behar dugun unitate kopurua, hau da, zein izan behar dan X, irabazien funtzioa maksimoa izateko. Bai? Funtzio hau maksimoa izan daiten, zein izan behar da Xen balioa. Bueno, gogoratu behar dugu zer zan maksimo bat. Maksimoa, minimoa eta inflexio puntua. Bai? Honek zer ziran? Ziran puntu singularrak. Eta puntu singularrak lortzeko egiten genduan asan derivatua berdin 0. Orduan, nik orain lortu nahi baldin badot funtzio honen puntu singular bat, maksimo bat konkretuki, egin beharko dodana izango da funtzio hau deribatu, hau da, irabazien funtzioa deribatu eta irabazien funtzioaren derivatua berdin 0 egin. Orduan, lehenengo eta behin, deribatuko dugu, irabazien funtzioa, izango litzateke minus 2x gehi 800, eta egingo duguna, izango da, derivatua berdin 0. Beraz, geratzen zaigu, minus 2x gehi 800, berdin 0. Minus 2x bestaldera pasatzen dugu, eta orduan 800 berdin 2x. Beraz, bi hori orain zatitzen, 400 berdin x. Bale, orduan, x denean 400, hau da, 400 unitate fabrikatzen ditugunean lortu dugu edo maksimo bat, edo minimo bat, edo inflexio puntu bat. Bale, zein da hiru hauetatik zein? Izan behar da maksimo bat. Zergaitik, lehen komentatu dugu, funtzio hau dela ganbila. Eta ganbila baldin bada, maksimo bat izan behar du. Orduan, lortu dodan puntu singular bakarra izan beharko da parabola honen maksimoa. Beraz, erantzun dezaket, irabaziak maksimoak izateko, hau oso garrantzitsua da erantzuna, maksimoak izateko, 400 unitate fabrikatu behar dira. Vale, buruketa bat da, erantzuna horrela eraman behar da, Eta orduan, gero, galdetzen didat ere, bai, zein izango litzateke irabazi maksimo hori, bai? Orduan, jakiteko zeintzuk izango liratezke irabaziak 400 unitate hauek fabrikatzen ditudanean, egin beharko dudana izango da 400 ordezkatu irabazien funtzioan. Orduan, jarriko dugu, irabaziak 400, x 400 denean, bai, ordezkatu egingo dugu, beraz izango da minus 400 berbi, gehi 800 bider 400, ken 10.000.
Bueno, eta honek ematen du 150.000. Bale, 150.000 erantzun behar dugu, esastu buruketa batean gaudela. Orduan izango litzateke 150.000 euroko irabazi maksimoak lortuko dira, hobeto. Irabazi maksimoak lortuko dira. Bale, hemen apunte bat, besterik ez, jarri dugu hemen daukagu minus x berbi, kontuz. Hau, ez konfunditu minus x berbirekin, bale? Minusa kanpoan dago, orduan hau da eukitea bezala minus bat bider x berbi. Horregaitik 400 ordezkatzen dugunean hemen, bai? Geratzen da minusa kanpoan, bai? Eta minusa hau mantendu egiten da, kanpoan dagoelako, besterik gabe, bale? Venga, gero arte.